Murgildu itzazu, etxeko txikienak Cambridge Unibertso liluragarrian. Cambridge Unibertsoa ezagutu eta etorkizunean ingelesa hobetzen jarraitzeko modurik eraginkor eta dibertigarriena da. Bai alor akademiko, bai profesionalean hain garrantzitsuak diren Cambridge Englisheko probak egiteko konfiantza irabaziko dute txikienek. Cambridgeko Starters, Movers eta Flyers ezagutza probak etorkizuneko Cambridgeko azterketak ezagutzen hasteko modu dibertigarri eta erakargarrienak dira. Izaera ludikoa dutenez, 12 urte arteko neskamutilek modu dibertigarrian trebatuko dira ingelesez. Ezagutza proben helburuak eta ezaugarriak ondorengoak dira. Etorkizuneko Cambridge probak ezagutzea eta konfiantza irabaztea proba horiek aurrera eramateko. Ikasleen ezagupenak sustatzea aurrerapenak sarituz, eta konpetentzia linguistikoak garatzea erronka dibertigarrien bidez. Oso erresa da, helduaien hizkuntza eskola arduratzen da izapideak kudeatzeaz. Gainera, Cambridge English Language Assessment erakundeak baimendutako zentroa aztertzailea garenez, ikasleek probak inguru ezagun batean trebatzea ahalbidetzen dugu. Animatu eta ezagutu!